Kaixo, ongi etorria. Proportzionaltasun konposatu egoten da ditugunean bi magnitude baino gehiago. Orduan, datuak ez ditugu 3 eta bat falta, baizik 5 edo gehiago. Hortarako adibide bat dugu hemen. Lau makinek 60 botila betetzen dituzte egunean, 12 orduz gelditu gabe badabiltza. Horra ikusten dezun bezala ditugu makinak zenbat botila betetzen dituzte eta zenbat orduz dabiltzan makinak. Ta gero, galdera, zenbat botila beteko dituzte 3 makinek egunean 24 orduz gelditu gabe jartzen badituzte. Hau suposatzen da, dela, lau makina izan ordez 3 dituztela bat ondatuko zelako eta ordu gehiago jartzen dute. Gelditu gabe, ea zenbat botila betetzen dituzte. Orduan ditugu. Lau makinak 60.000 botila 12 orduz. Baina hori, egunean, noski. Eta gero hemen ditugu 3 makinak egunean 24 orduz. Galdera da, zenbat botila. Galdetzen diguten hori azkena jarriko dugu, erresago egiteko. Orduan, galdetzen digutelako botila hori azkena jarriko dugu. Lau makinak, egunean 12 orduz, orduan jarko dugu 12 ordu egunean, proportzio badau, eta 60.000 botila. Proportzioa jarritugu. Hemen dugu 1, 2 eta 3. Bekoa beteko dugu. Zenbat makina ditugu orain? 3. Zenbat orduz egunean? 24 orduz. 24 ordu egunean. Horra egun osoa gelditu gabe. Eta botilak ez dakizkigu. Orain galdetu behar duguna da, zuzena edo alderantzizko diren. Proportzioak. Galdera da, zenbat eta makina gutxiago izan, botila gutxiago beteko ditugu? Bai, ez da? Zuzena da. Zenbat eta ordu gehiago sartu egunean, botila ere gehiago egingo ditugu? Bai, beraz, dena zuzena da. Hau honekin eta honekin. Orduan, jarriko dugu horrela, lauren, bider, 12-24, berdin, eta hemen, 60.000. Zati isa. Isa bakarrik utzi bat dugu. Hau dugu, gora eraman. Isa berdin. Goia gelditzen dira, 60.000, eta bi hauek, zatitzen diana, pasatzen dela gora. Bider 3 eta bider 24. Eta bi hauek, isa gora egotzerakoan, gero hauek, jetxe egin baritugu zatitzen. Orduan, 4 eta 12, behan egongo dira. 4, bider 12. Orduan, kalkulagailuaz egiten badugu, bider 3, bider 24, zati 12. 80.000. Botila. Eta problema honen emaitza, hau izango zarteke. 3 makinek, 24 orduz lara egiten badute, lortzen dituztela 80.000 botila. Bigarren problema honek testo desente du, horra lasai irakurtzen hasiko gara. 300 kamioi behar dira, asteko 6 egunetan, Pasaiako portutik 80.000 tona txatar garraiatzeko. Horran hemen ditugu, 3 magnitude. Kamioiak, asteko 6 egunetan, eta 80.000 tona txatar. Badakigu, Pasaiako portuan txatar desente izaten dela, barkoak ekartzen dituztelako, ezta? Gero hemen altzairu egiteko. Eta 6 egunetan, iganetan, kamioiak ezin dutelako errepidean ibili. Orduan, azpimarratuko genuke behintzat. 300 kamioi, 6 egunetan, ezta? Eta 80.000 tona txatar. Orain, goazen ikustea, zer esaten diguten? Aste batean, 100.000 tona txatar garraiatu behar badira, horrek esan edu, itxasontzia handiago bat iritsiko zela, tona. Eta eguraldiaren eraginez 4 egun besterik ez badaude lan egiteko, 4 egun bakarrik ditugu, zenbat kamioi beharko dira.
orduan datuak jarriko ditugu, ezta? Galdetzen digutena kamioia delako azkeneko utziko dugu. Horra asko geha, adibidez, txatarrarekin. 80.000 tona, eta hortarako asteko 6 egunetan, 6 egunetan, 300 kamioi. Berdin du jarri hau, lehenengo edo hau, trukakorra da. Baina legokiago da, galdetzen digutena azkena izatea. Eta orain, bekoa beteko dugu. Zenbat tona ditugu? 100.000 tona. Zenbat egun? 4 egun besterik ez. 4 egunetan egin behar dugu. Eta, hori da galdetzen digutena, zenbat kamioi. Orduan, galdera da. Zuzena, alderantzizkoaren. Tona gehiago baldin baditugu, zer batko dugu? Kamioi gehiago, ala gutxiago. Kamioi gehiago, ez da? Tona gehiago ditugulako. Orain, egunak gutxiago baldin baditugu, zer bat dugu? Kamioi gehiago, ala gutxiago. Gehiago, ez da? Ze, baldin baditugu, egun gutxiago, kamioi gehiago beharko dira lan berreina egiteko. Horren, hau alderantzizkoa da, kontuz honekin, Gu baldin baditugu, egun gehiago, kamioi gutxiagokin lan egin daiteke. Baina, egun gutxiagokin, kamioi gehiago, alderantzizkoa. Orduan, proportzioa jartzerakoan jarriko dugu. Goian, 80.000, behan 100.000, aprobetxatuko dira zeroa kentzeko, eta orain, gelditzen zait, 8 eta 10. Bider, buelta eman da goian 4 eta behan 6, eta bukaeran 300 eta behan isa. Horran orain, egin behar dudana isa berdin, hau, bidertzen pasada, hor gelditzen da 300, bider, beko hau, bi hauek pasatzen dira bidertzen, eskubi aldera, horran dugu 10 eta 6, eta behan, bi hauek jaitsi egiten dira, horran dugu 8 eta 4. Orduan, geldituko zaizkigu, 300 bider bosteunda, 72,5. Orain, erantzun egin beharko dugu. Zenbat kamioi beharko dira? 572 ala 573. Bukatu behar bain badu lana, 572ki ez da nahikoa, geldituko zaigu karga erdi bat. Orduan, erantzuna da 573 kamioi. Eta honekin, ulertu duzulakoan, beste bat arte, agur.